bakardadea beti egon da hor zerbait, pendiente dagoen zerbait nire bizitza pertsonalean eta bai profesionalean, pendiente neukan zerbait da, eta beti izan dut bizitza pertsonalean bakardadeari aurre egiten diodanean, profesionalki ere solo bat koreografiatuko nuela. Azkenengo urteetan batez ere dantzari eta koreografo moduan egin dut lan, Larrutan dantza konpainiaren zuzendarian naiz. 2015ean Denis Martinez ezagutu nuenean, berarekin egiten dut lan, sortu nuen taldea, gure proiektuak eta beste arloetako proiektuak ere sartzeko. Beka honetan gustatu zaidana da, hori, jendearekin egindako erlazioak oso estuak direla eta mundu guztia zegoela prest proiektuan kolaboratzeko edo laguntzeko edo zerbait behar banun, hor neukan. Naiz eta ez izan kristongo igual infrastruktura, duzuenarekin eskaintzen dezute eta maitasun handiarekin, eta niri hori oso berezia iruditzen zait, eta hori zaila da topatzea gaur egun. Azkenean bakar bat proiektua Unaik Zorrarain nerekin egon da proiektua pixkat konpartitzen eta ere dokumentazio guztia hartzen, eta igual elkarrizketan eta berak erakutsitako bideoetan ideiak sortzen ziren, eta azkenean esan genuen zergatik ez goaz basora eta dantza pixka bat grabatzen duguan, irudi politak sortzeko, eta benga ingo dugu, eta Unaiek komentatu zidan, zergatik ez zara janzten pixka bat, ze beti ikusten dit txandalarekin, ze estudioan txandalarekin noa beti, eta azkenean etxetik estudiora txandalarekin, egun guztia txandalarekin, da ekarri jantxiren bat, eta oin ez dakokat jantxi politren bat hemen basoan jartzeko, eta begiratuko ditut diseinatzaile euskaldun batzuk, eta hitz egiten dugu berriz. Adratu nuen Kutxa Kulturreko zerrenda, eta zerreta horretan Jone Irureta Goienaren lana zegon, eta azkenean Unaiketanik buruan geneukan gorri kolorearekin lan egitea, eta Joneren kolosio guztia, ia guztia, zeberak kombinatzen du gorria eta zuria, baina batez ere gorria zeukan. Eta kontaktatu genuen Jonerekin, eta primeran juntzan dena, bera superprest, lan egiteko, kolaborazio bat egiteko. Bakar bat proiektutik eta elkizan izandako egonaldiaren esperientzetatik beste proiektu bat sortu da, proiektu independiente bat. Eta, Jonek ere izan parte hartzen, gero Markel ere etorri zan bideoa egiteko, eta David Hornbak argazkitzaile moduan, eta azkenean nahiko, ideia txiki batetik kriston proiektua sortu dugu. I got caught in the storm and carried
I got caught in a storm. That's what happened to me. So I didn't call, and you didn't see me for a while. I was rising up, I got caught in a storm. Things were flying around. Doors were slamming and windows were breaking, and I couldn't hear what you were saying. I couldn't hear what you were saying. I couldn't hear what you were saying. I was rising